ongi etorriak, ez gaude konforme, saio berri batera, eta gaurkoan Gipuzkoatik, Bergaratik ditugu gure gomita berriak, Flysheet taldea. Gabon? Gabon. Apa Gabon. Ongi etorriak, eta pixkat nortzu zarete, nondik zatozte? Bueno, hemen gare ni Ander, gitarra jotzen. Ni Seti, ahotsa. Ni Iker, basua. Eta Eloi daukogu hemen kanpoan, bueno, elkarrizketara ez dala batu, baina hemen grabaketan egonda, eta hori laugarren parteidea bera da. Bergaratik gatoz, esan dozun moduan, 1986 urte inguruan hasi ginen jotzen, orduan, dauko horre bidetxo bat inda, lasai biliga, baina gelditzu barik, eta, disko batzuk ja, euskau bizkar gainean bebai. Eta hemen jarrita goine, azkenengo diska partekatua aurkezten. Beraz, baduzue ibilbide luze bat, hogei urtetik gaindi, 25 urte, hogeita marrerako. Bai, hogeita sei zazpi, ez dakik ube hasiera noitan fetxa zehatza, baina, hogeita marretik gertu. Eta, horren beste urterekin nahiko mugitu zarete, ez da? Kontzertuak ematen, Euskal Herriaz gaindi? Bai, gure rimuan, batez be Euskal Herrian, gaztetxetan, gure zirkuitua normalena hori izan da. Bai, gero iparralden hau da lehenengo aldia. Ba. Eta Nafarroan bez asko egon, gero indogu irteran Bartzelonara, Edimburgon begon ginen, Zaragoza, Castellón, baina, batez be, Euskal Herrian bai. Bizkaia, Gipuzkoa, eta Laudio, izango da. Eta noizean behin Gasteiz. Gasteizen baitza, baina hori da, Araban Laudio da gure. Eta zergatik dugu olako zirkuitu itxia? Non zaila egiten zaigun adibidez iparraldera jotzea, edo Nafarrora, edo Nafarro galdera jotzea? Bai, ez dakit, muga hori, ez dakit, gube onartu ginun, zer, ez dakit zuek hemen mugaldian zaretenak, igual harreman gehiago daukazue, baina guri igual itzen jau zaiagoa harremanak. Aukera batzuk egon izan die, baina gero gauza bate gaitxik gero bestia gaitxik, ez die aurrera. Eta oin, bagabiz berriz beha berurtetzen den aukera bat ona iparraldera etortzeko, baina, ez dakit, muga horrek guk gure burua ipintzen dituguna, dotzagunak, ez die, favore asko itzen dabenak, ez? Momentu hontan, iparraldean badira gaztetxe batzuk, bada jende gaztea, hor mugitzen dena, eta adibidez, Gipuzkoako edo Bizkaiako gaztetxetan ja jendea pixkat zahartzen ari da, errebo falta dugu edo... Bai. Hori besomatzen da, ez da, azkenia... Gube eman dugun ibilbedian gaitik, ez dakit, baina gude kontzertutara kintak nagusitzen da. Asambladatan ikusten da, ez gero eta jende nagusi xaua eta gartzetik jende gutxi datorrela, ero gogo gutxikin, o beste gauza batzukin, da... Beste estilo... Beste gusto batzu street punkan gure inguruan ondio fuerte jotzen da, oin dare ez talde batzuk, milaka pertsona mugitzen dituztena, baina brigade loko adibidez ez, gure lokaletan ben saiatzen daena, baina gu beti biliga beste zirkuito underground hau baten ero eta gaztetxetan eta zuk aipatu duzu Laudio, da orain dela 20 urtetik mantentzen dugun zirkuito eta hortik mogitzen gaon dio batez, naizta beste leku berri batzutara joan izan gan. Ondela gutxi egon Bilbon skate park baten jaialdi baten, eta suertatzen dira aukerak, baina eta nabaritzen dena jendia nahiko heldua dala. Naizta baten batero despistatzen dan da gerturatzen dan gazteren bat. Jarkorren munduan badira gazteak. Zen, azkenean zergatik gaude horren zatikatuak edo fragmentatuak, zen bada street punk, bada hardcore, bada punk krestaduna, gandorduna, ez daki zer, eta zergatik hain hurbilekoak izanik, zer uste duzu ezuek? Ez dakit, batzutan batzen dau, hori dana, eta kontzertu bat eta ikusten datanak batuta goia zela, ez dakit, baina dago bakoitza bere
gauza gehiegi daude, o ez dakit zedan asuntua, baina bakoitzak hartzen da bere... Ez ere zenean, ere 80. hamarkada hortan ere berdintxu zen. Azkenean bakoitza bere aldetik eta... Bai, da gero, guk askotan emon jau garrantzia be jarrera egiteko moduei da. Hor batu izan gabe beste batzukin, ez? Estilo ez aparte, azkenean askotan esan du, dana gatoz berdinetik eta funtzionatzeko era antzekoa duzku, baina lehenengo beste muga batzuk gure buruei esatzen jaunai, eta ez dakit, kuriosidade falta igual bai, ez dakit, beste talde ezagunetara gerturatzeko, ero beste doinu batzutara, ez dakit ze izan da, baina bai, hori hor dago eta ez dago apurtzeik. Eta Bergaran, zuen herrian beti egon da olako musika mugimendu nahiko ondia? Bai, oso musikedua izan da Bergara, bai punk rocka, jarkorea, bai guk bultzatu dugu asko gaztetxean eta kontzertu asko montatu dugu, eta gaztetxea beti ibili da bastante forman, gauzak antolatzen, eta gelditzu, baina... Bere irratia duen gaztetxea? Irrati librea? Irratia, txape irratia lehen aukoa da. Gero gaztetxean dago kokatuta, baina sarragoa da. Eta gero, oin be badare ja beste estilo batzutan, oin traperuak behaidare, berbeneruak, daneti, bai... Eta gero, Bergaran be... lehengora bueltauta, ja maretua geneukan, eta sasoi baten 80. hamarka bukaeran, da 2000 zira horretan, San Euskal Herri zagoan sala bakan eta ikua. Orduan horreukidu aukera be ikusteko kriston taldiak, eta astebururo zegoan kriston aukera kontzertua ikusteko, jamenez basan, gaztetxean, ero tabernetan, 15.000 pertsonako herri baten, bazien asteburuak 3 kontzertu, ero 3 aukera serenak horretzuteko, ikusteko. Ikaragarria zen, askotan jote nintzen jamena ere, baina herrian bertan izanik eta nazioarteko talde pila. Eta etxeko taldeak ere sartzen ziren. Gu jo ginunan, lehenengo urte horrenian, aurra flipatia izan, San Laro eta Mazazpixan ero, 1000 personan aurrian ugo hasi berriak, eta S.A. eta zintzan koma eta anestesia. Hori da, S.A. lehenengo hori da. Eta dana beteta, eta bai. Da gero, orduan ez geneukan presupuestua danetara joateko. Astero zegoen ez zingina, no? Esate, zuzela lagaunean pasatzen kontzertu hau ero bestia, baina zegoen presupuesto danerako. Areto kontzertu beti garesti xamarrak izan direta. Hori da, eta gero hango garagarduak eta bebai. Garestiak gure hendik, hori da. Eta, zuekin, itzutzen gara berriz, zenba disko dituzue edo noiz hasi zineten diskoak kaleratzen edo maketak pentsatzen dut hasieran edo CD-ak? Hasieratik, bain ginen probatxo bat, eusko lagun batzuk soinu teknikadiak ikasten eta holan, eta enginen maketatxo bat erekin, baina, hasi ginen ja zuzenian, hori da, 2000 urtean, diskoaren bila. Diskoan bila. Ideia asko badik, ez nola atera diskoan ez dakize, eta estudio profesional batera ginen, pin-pam-pum grabatu, eta kaleratu, bai. Eta bain guztu, ez bost dauzkagula, lehengoa flaixit, gero bizitza baina nola bizi, arnaz bakoitzeko ernetzen, barneko atxaren bila, eta gero azkenengo biziak izan die partekatuak. Bat izan da zarautzeko managaitzekin, eta azkenengo hau Kataluniako bortekin. Managaitzekin elkarbana dagoen hori hemen emititu zen, bidazoa txak izeneko saio batean, eman ziren kantu batzuk. Eta, azkeneko diska hori noizkoa dugu? Joan zen urteko abenduan irten zen. Justo abendu bukaeran edo... Gure kurtso ontakoak. Azkenian oin gare aurkezten, abenduan. Eta arasan da hor jarraitzen dugu. Oinguan hori apostu izan da, Kataluniako bortegin, beste anaitasun bat lortuan, aurretik bezautzen ginen, bertako partaiden rabia positiban zegoalako eta gira batzuk ginen elkarrekin.
Baina, bueno, hola gugan gehiago ezagutarazteko, ero gure musika Katalunia aldian gehiago zabaltzeko aukera auki dugu, da eurak hemen gainean indu be diska aurkezpenakan eta hemen, diska euskeraz eta katalanez dago baita, eta emote dut zabe horrek beste punto bat. Beste saltxa bat. Bai. Hori da. Eta musikalki ere joan zarete, bideak, zuen bidea bilatzen, ez da? Bai, bueno, hasieran ez gengizien jotzen, orduan gu behar zinean, nik uste dut talde asko moduan, Eskorbuto, Ramones, da holako abestiak jotzen, flaixi moduan baitza. Gero, beti jarkoria gustatzen jaun, baina ondio, ez ginen igual ondo menperatzen, hitz egin da abesti horre pizkata azelerau. Eta gero, ez dugu ulertu jarkoria, ero punka, ero dana dalakoa, ze, bueno, azkenean etiketa horre igual mugatzaia di, ez, ere musabal moduan, abesti bat izan alda punk rockeroagoa, beste bat post-hardcore, ero nizakit, rockeroagoa, ero dana dalakoa. Orduan guk jasotzen dugun dana, gure horre partidoran sartzen du, da ber, zeurtetzen da, baina hori, muga, bueno... ez dauko patroi finkoik esateko, venga, ez, gu nahi dugu Youth Crew ontan eta hemen salto eta... ez dakit, uteten da modelo. Eta, ez zuen hitzetan, zer esan nahi duzue, edo asko lantzen dituzue? Bapatezkoak dira, bertsolari moduan, edo? Asko kostatzen jau, letrak itxia. Batez be musika itxen du lehengo eta gero joaten ga hor letrak sartzen. Eta, bueno, daneti dare, barrura begirakoak, eta batez be inguruan gertatzen dana ero, pizkat salatu ero, azalarazi ero, galdera batzuk planteau baita, ez da... Ez zaudete konforme. Ez, zu bezala. Horretik da, ez gaude. Saio hontan datozen zerbait esateko duten jendeak. Eta, bueno, orain itzingo dugu zuen kontzertuari buruz, orain emango duzuen kontzertu hori, zer eskeniko diguzue zuzeneko hortan? Ekarri duguna besti, berrixak, ontsen gabiz tope diska berriakin, eta, bueno, lau abesti azkenengo disko konpartiduan, ate duguneak diet, eta gero beste bat sarraua daukoguna, barneko hau txaren bila, ditzen dela. Eta, bueno, ez dakit, nahiko fresko dagola pentsatzen jau ondiokan diskua, eta, bueno, hau gabiz defenditzen pizkatxo bat. Hori da, bira, aurkezpen biran gare, datorren kontzertua gelditzen zaigu orain, uda aurretik, eta gero, ikusiko gertatzen den, da hori, gatoz pizka rodajiakin. Orduan, aurrera, ikusiko dugu diska berri horren, zuzenezko bertsioa gure estudioan, eta haupa flashit, zuzenean. Haupa! No de conforme!
aldatzen Tematzen bagara Bizitza elkarlanean Pasatuko dugu Baten gaituenean Lanean jartzen bagara Bizitza elkarlanean pasatuko dugu Elkarrekin egin dezagu Elkarrekin egin dezagu
sortutako energia bideratu. Zubiak gauzak zuntzi ditzake, baita garra piztu ere. Akaso norbera den beldurrak uxatuz. Haserrea pizten utziko dut, sentitu duen min guztiak dut. Haserrea pizten utziko dut, sortutako energia bideratu. Baina ala ere, internetea lortuko aldut. Baina ala ere, internetea lortuko aldut. Barneko txaren bila, zerka zeten nauen asmatu, eta nor naizen topatu nahian. Sortutako kontraesanen nahasmenean, lotasunan da jarrerak eraikitzen. Gugan Kalditan diren aztarnak behin eta berriz ordenatzen. Bihozkaren jarraiki arrastoen bila, irudimena eta ekimena. Barneko txaren bila, bizitzaren erronka etengabea. Barneko txaren bila, bizitzaren erronka etengabea. Norbedaren buke, antzako borroke, abia dezatela. Idautzak Barneko txaren bila, adierazpen modu bat sorta bila. Bakoitzak edukiko hartu berean. Barneko txaren bila, bizitzaren erronka etengabea. Esker mila Bergarako Flysheet taldeari haien proposamen landu hau eskainirik eta gure jatorria, gure belaunaldia,
gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.